Kaixo kuadrilla, azten modu zaudete, bueno, gaur tamales ezin izan ezorrogon pertsonan, baina ni booktuber boom lehiaketako 2020ko edizioan ere egon nahi nuen ezari banaketan, bideo hau bidaltzen dizuet. Batiz bat adi, ze booktuber boom lehiaketako 2020ko edizioko publikoaren saria, irurena dijoalako. Zehazki, Beñat Chaves Alfonsok egin duen Gose Jokoak izeneko liburuaren booktubeagatik. Publikoaren saria jaso duzu azken finean zure bideoak 305 gustoko dut jaso dituelako, hau da, botuen adi 185,9. Toma! Zuretzako sari bezala, diploma bat eta abentura txango eder bat. Aurreko edizioan okorez banago epaimaiaren sari irabazi zenuen eta aurten gogoa jarri diozulako zuretzako ikuslearen saria. Eta esan beharra dut baitere pertsonalki asko gustatzen zaidala zure bideoen edizioa eta horri erreparatzeko zen ikuste dut asko balio duzula. Animatzen dizut etorkizunera, animatzen dizut hemendik aurrera booktubeak egiten jarraitu, euskalozko liburua gomendatu, ze euskal literaturak merezi du. Mila esker eta zorionak! Agur!